Arratsaldeon, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, Hondarribian gaituzuek gaurko honetan, benetan eguraldi zoragarriarekin eta arraungiro apartarekin. Asteburu honetan 4 estropa da, hemen bertan eta maila guztietakoak, emakumeak, gizonak, goren mailakoak, bigarren mailakoak eta albisterik handiena. Zale mordo bat, zale pilo bat estropada bertatik bertara ikusteko eta virusak aurreko bide moralditan ostopatu hori dena, baina hemen dira berriz ere arraunzale leialak. Gaztañazpi jauna, arratsaldeon. Baita zure ere, Mikel. Bueno, hementxe gara Hondarribian, estropaderemu klasiko bat eta hementxe Bidasoa ibaia, Ipar eta Hego Euskal Herria lotzen ditunak, edo banatu. Bueno, eta esan dezagun arraunerako ere aproposa dugula, benetan hemen dugun naturak ekarritako eguna, ezta? Esan daiteke, haizea albiste izan daitekela, mendebaldeko ikutuarekin, Ibon, eta oraintxe mareari dagokionez aldaketa dugula. Hori da, eguna zoragarria, azteko ikusmirarako eta begira hemen estropa oso jendetsua izaten dago, Mikel, eta konforme, 2 urte nolakoak pasa ditugun eta gaur aurrela ikustea, benetan da zoragarria. Eta giroari buruz, zer esango dizu, papa, bete-beteko udagiroa, aparteko itxasorik ez, metro eta gehiago emana zegoen, nik uste dut pixkat gutxiago eta bilela, baina niretzat garrantzitsuena bat, uraren buelta, laester izango dena, oraintxe izango dena, eta bestetik haizearen norabidea. Mendebaldetik ari da, eta horrek iruditzen zait, eragina izan dezakela. Eta bestelakoan, bueno, zerbait nabarmentzaldera iruditzen zait, Euskotren Ligan, asteburu hau, erabakigarria ez dakit, baina aurrera pauso ikaragarria eman dezakela, horiok, edo arraunek eutxi horioren enbata horri, eta bestetik, Euskola Beligan, goitik eta betik, Mikel, denetari dagoela. Oso mamitsua eta interesgarria. Hori da. Oso ondo, bagoa Zara Gandara lankidearen gana, uretan da jadanik, kai aldetik bildu du lehen iritzi sorta protagonistekin, eta gero, amaitu bezain askar, txanda bakoitzaren ostean, hortxe izango da protagonistekin, patroiekin, arraunlariekin beti bezala. Arratsaldeon Zara, ze moduz, aurrera? Arratsaldeon Mikel Ibon eta ikusentzule, zuk ondo azaldu bezala, nik protagonistekin hitz egiteko aukera izango dut, eta lehenago ere hitz egin dut batzuekin eta bestekin laster ekarriko ditugu geure pantailetara, protagonistek zer esan duten. Eta egia da, oraintxe bertan Ibonek esan du, jende andana dagoela, bai zeuek zaudeten toki horretan, eta hondartzan ere bai, udabeteko temperaturak eta eguna daukagulako, 26 gradutik gora. Iparreki aldeko haizea zegoen emana, baina orain mendebaldetik jotzen du, Ibonek ondo azaldu duen bezala, eta olatuak kanpoaldean metro eta erdi ingurukoak. Hori bai, poparian lantzagiroa dago eta ikusteko dago gaurko egunak zer ekarriko duen. Goizean, hemengo neskek, Hondarribiak irabazi du bandera, eta beraz eurei zorionak, eta protagonistei dagokienez, egon gara Tolosaldea eta Donostiarrako entrenatzaileekin, eurei galdetu nahi izan diegulako, nola dauden 3. postu horretarako borroka horretan, hauze, esan digute. Pues sí, pues la verdad que lo vemos más cerca que antes, a ver si hoy también tenemos un poquito de suerte y a luchar, regata a regata. Bien, estamos bien, ya se está cogiendo la categoría, están empezando a coger un poquillo más de pozo a la categoría, no salen tan nerviosas como antes y ya han visto que pueden estar al lado de ellas y están empezando a disfrutar ahora. Pues muy bien, seguimos creciendo y como todos los botes, preparándonos y a ver este mes de agosto si lo hacemos serios. No está el tema peleón y bueno, vamos a ir a por todas, eso está claro. Siempre buscando el primer puesto y luego las demás nos pondrán en nuestro lugar, eso está claro. Bi goitik eta atzetik bai, ez? Gertu daude, orduan, guk gure lanari ekiten ari gara. Printzipioz, ea aldegun asteburua erregularak izan edo behintzat borobildu, arita puntu gehien irabazteko. Eta hemen ezin da deskuidatu, ez? Uste dut talde batetik bestetikan aleriok badaude, baina asko gaude hor, 5 talde gaude berdintasun handiarekin. Orduan, edozein despiste, edozein detaile, garesti orainduko da, orduan, oso konzentratuak eta ja lortzen duguna. Asteburua borobiltzea. Bueno, entrenamendu ondo gabiltza, baina neurek deskuido bat esan dut, gaur alinea zion jarritanekana, uste nun bilaretzek lan etortzen, enfermero bezala iten du lana, eta deskuidautu doan kanbiatu indet. Zago, sartuko dut hor mutil bat, ibili izteten bat sartuko dut, eta gero notizia eman dite, kalia bat. Nek ez dakit, zenek eskua sartzen du, baina no damos una, balizakin. Baina hori tokatu zeu, eta hortitza jatuko gehaldengun lan politen iten. Bai, gustatuko litzai guke, orain arteko estropada guztietan eman deun maila ematia, eta nola ez gure jarraitzaileen aurren gainera. Eta egia da, estropa eremu honetan edo traineruri gustatzen zaiola,
estropada hon bat itia eta gaurko egunean guri baitare. Orbañanos jaunaren azalpenak gaurko estropadari begira eta gure ohitura mantenduz, aurtengo berrikuntza da eta saiatuko gara hori behar bezala zuenganatzen, datu guztiak Asti eta Euskalmet erakundeen laguntzarekin orain estropada eremuari buruz Ibon Gaztainazpiren eskutik. Aurrera Ibon. Hauxe gaurko marearen grafikoa, Mikel, begira. 6:25 gutxi inguruan izango da itsasbehera eta beraz txanda denak gaur arratsaldez urak gora eman da, jokatuko dira eta arratsaldeak aurrera egin ala gainera korronteak indarra hartuko du, baina orain ikusiko dugu marea hiletan gaude, koefiziente txikia 51koa, nola nahi ere, ura mugituko da beti hemen Hondarribian bezala, korronteak tiro pixkatekoa izango du. Eta hemen berriz, batimetria, Hondarrezko estropa eremua, horixe, Hondar itsaso azpian dagoena, oso homogenoa eta barruko balizetan, 4. kaleak 4 metro baditu, eta lehenbiziko kaleak ia ez dauka ondorik urteko itsasberarik handienean. Kanpoan bai, Iger Lurmuturri inguru horretan nahiko ondo bada, 4 kaleentzat, 20 metro, eta estropa eremuaren erdikaldean 8 metro ia kale guztientzat, lehenbiziko 2. 3. kalean behar bada gehiago. Olatuen iragarpenari dagokionez, 1,2 metroko batazbesteko olatuak espero ditugu, eta ara hor, kanpo alde horretan, 4. kalean olatu gehiago arrotuko da, 0,9 metro, 4. kalean, 0,7 lehenbiziko kalean, eta barruko alderdian berriz, kontrakoa, gu gauden gune honetan, lehenbiziko kalean, metro erdiko olatuak izan ditzakegu, eta 4. Hondartzako gune horretan, olatuak gutxiago arrotuko dira. Eta horra, berriz, itsasoko korronteak, kanpo kaldetik, nola astinduko dituen alde hortatik, ez da, itsas korronteak gehien astintzen duen eremua iruditzen zait, ibaiaren tiroak korronteak indar gehiago izango duela. Eta bestetik, garrantzitsua horra. Haizeak ipar mendebaldetik astinduko du, eremua eta horrek bai bere eragina izango du noski. Bueno, datuak ikusi eta gero, oraintxe esan dezakeguna da, parealdia edo haizeak orain indar gutxiago astintzen duela estropada eremua. Ikusiko dugu, arratsalde aurrera doan neurrian, tankera hortan jarraitzen dugun ala ez. Jendea oraindik kokatzen ari da, espigoia jendez gainezka, Hondartzak ere itxura zoragarria du, eguna alakosea, egokitu da gaurkoa, Hondartza giroa, asteburu osorako, eta gogora dezagun Euskotren Liga nola dugun, sailkapenean, Orio da lider sendoa 30 punturekin 8 jardunaldi jokatu eta 6 jardunalditan azkarrenak izan dira Oriotarrak. Donostiarra Lagunak 2. 26rekin, 3. Donostiarra 13rekin eta Tolosaldeak 11. Hor gauzak bekalde horretan estuago daude, gogoratu 3. arazorik gabe jarraituko duela Euskoten Liga hurrengo denboraldian, baina bestetik 4. Playoffa jokatuko duela mailari eutsi ahal izateko. Patroien sailkapenean, EITB sariari begira, Naleta Agirreta liderra, 23 puntu, Oriotarraren atzetik Donostiarako Nerea Perezeko 20 ditu eta Donostiarra Lagunakeko Andrea Astudilok 19, gero Tolosako patroiak, hor Ramon Erostarbek aldaketa asko egitea erabaki du, eta batipat gaztei aukerak ematen ari da, trebatu nola trebatuko dira, estropaden bidez, eta hori da ikasteko modurik egokiena Ibon. Ez dago plaza arraunlariak bezala patroiak ere bai. Hori da, eta bertsolariak edo herrikirolariak edo zer nahi ogibietan gertatzen dena, Mikel, nola baitere lehoietara bota, eta orduan zailtzen da, arraunlariak kasu honetan. Bueno, aurkezpenen garaia, hori buruz esan dezakegu hau ikusita, June Aranbarri hor sendo dugula, arazo fisikoa gainditu eta gero, eta oso lehiakorra, ez dut esango titular peto-petoa, hori frantsesen buruan bakarri dago, baina puntako kuadrilla. Bai, zalantzari gabe, eta ikusten da patxi frantsesek, egiten dituen aldaketak ere tostaz-toskadakoak izaten dira, gaur izate baterako, taide errekuperatu du Gomede Segura 4. tosta estriborrean, alaine berezi hartua jotu zuen azkenekoa eta gaur lehorrean geratu da. Gauzak aldatzen ari dena poliki, hobekuntzaren bila noski Rufo Urtiz berea da, Olatze López kokatu du gaur hanketik eta Istriborren 3. tostara bidali du Ondiz Lekubari. Bai jauna, Ane Diaz 2. gora ekarri du, Angela Castro 2. gotik espaldara eraman du, eta Maialen Alkorta 3. tosta baborretik
bosgarren tosta estriborrera. Pentsa, ikeragarrizko aldaketak, Rufo Ortiz bireak, azte buru hontan ere, gaur egin dituenak, zerbaiten bilara eta bilelako, hain zuzen. Bueno, eta Juan Mari Etxabek, Euskadiko txapelketari begira egin zituen aldaketa batzuk, eta bide horrekin konforme dago, eta hor da, besteak bestean Pescador hanketik gaur orduan lekition gertatu zen bezala. Eta horre ekarri du Laura Jaramillo, bosgarrenera ekartzea, gaur Naiara Martinentzat beste aukera bat, Alejandra Rios geratu da lehorrean, eta baborrean, argi beste aldaketa Lore Etxabe, laugarrenera ekarri baitu, gaur Laura Martinez hanka aurretik bigarren tostan. Eta esan dugu, Ramon Erostarbek, poliki badu hor taldea, badu konfiantza emakume hauekin, eta esan daiteke Mireia Vicente hanketik hor sendotu da Baborren, Zuriarrain Istriborren, eta kuadrilla ematen du bere gustokoa hause duela. Hori da, eta pasaden astean, pasaden igandean hain ongi eta hain emaitza ona eman zion, eskifaia ez duela mugitu. Estropada ere muan orantxe ontzi bat ari da, batetik bestera zeharkatzen. Ederra, urtxe, denen aurrean. Lotxara bezko. Arraunlariak eta epaileak eta zaleak ere bai bertan ikusle direnak eta baita telebistaren bidez, zain estropada ere muan orain, urak pixka bat baretu beharko dira, eta hortik aurrera, kanpokaldean ematen du gauzak lasaiago direla, klubak alegin handia egiten du, bai nolabait ezateko Jaizkibel aldera eta bai Hendaia aldera gauzak kontrolpean izateko, baina ontzi asko daude kirolportuetan inguruan, eta danak ez dira gero marinel serio eta arduratsuak, eta tarteka baten batek egiten du egin behar ez dena, baina ematen du estropada eremua berehala izango dugula pronto, eta kirolariak lanean ikusiko ditugula une batetik beste. Aizea begira, hor bandera zuri horretan, lehenbiziko palitzaren, baliza guztien banderetan nola ez dintzen. Laugarrenetik lehenbizikoen, mendebaldetik aizik. Bai, 10 kilometro orduko, horixe da orain haizeak duen abiadura. Semaforoak keinukari. Begira, lau ontziko estriborrak abantean. Bai, 3 daude, ez dago alde hortatik arazorik. Proa estribor! Epailen agindua betetzeko prest kirolariak. Donostiarra erabat Baborren enfilatu da, hor Nerea Perezen badu zerbait, Bale, proa estribor! Bai. Zerbait beso altxatzen ari da, baina eskuan du ez tatxa, Ematen du nahasita edo oso konforme ez dagoela. Arraunek enfilazioa galdu du orain. Bai, orain zuzendu egin beharko du. Naite edo nahi gabe. Ontzia Andrea Astudillok eta berriz ere kokatu. Mikel, gaur deigarria egin zait, iragarbena ikusita parraldekoa, ipar mendebaldekoa, baina pein ona etorri garenean eta komentatu dugu, uste baino trabezago, oso mendebaldetik, eta honek hasiera batean behintzat, eta bueno, hirugarren eta batez ere laugarren kale iruditzen zait, haizearen eragina babestuago, 2 minutu terdian nabarmen. Babestuago izango dira. Begira, hor hirugarren kaleko paliza erori egin da, hori zuen ere aperezek. Erorita dago. Andrea Astudillo da, hirugarrengoan Donostia Arraun Lagunak, bai. Eta oraintxe, epailen ontzia hurbiltzen ari da. Eta antolaketako arduradunak ere, tida batean, joango dira hori behar bezala. Ni orain patroia banitz, edo entrenatzailea, Oriokoa, Donostiarrakoa, Tolosaldeko edo entrenatutakoa, izango nieke neskei, utzi eta tostetatik behintzat ateratzeko. Horrik eragarri, hau, ez tegit askotan komentatzen dugun, arraunlariak ez dira tostetan eserita joaten. Joaten dira, sartuta hor kokatuta. Tentsio batean, eta bat behintzat, ipurdiko ezurra tostatik atera, eta ipur mazailaren gainean esertzea behintzat. Hankak pixka batean lasaitzeko eta hau. Bueno, baliza zutik da berriz, beraz Arraun Lagunak ari da sartzen, eta Nerea Perezek Donostiarrako patroiak ere aprobetxatu du, berriz maniobra osoa egiteko, eta eroso nahi bezala kokatzeko. Mikel, eta lengoari tiraka, askotan itxaso txarratenean batez ere, eta uda denboraldi betean estropada bat jokatu, eta hurrengo gunean,
hanketatik giarrak eta txikituta. Hanke asko sufritzen baitute, askotan. Posturari eusteko bakarrik. Eta olatua ditugunean, Bai, pentsa. gerria txikitu. Ontzia zambulukazten denean eta. Bai. Ea ba, gogoratu, abuztuan itsasoko estropadak ditugula, denak, eta irailean gero Kontxaren ostean, Bermeo eta Portugalete Elkorte Ingles banderarekin izango direla azkenengoak, eta Portugaletekoa. Nadetik joan egintza Ibaitzabalen jokatuko den azkenengo hori izango da Ibaikoa. Beste denak, itxaso zabale. Badoa Nadet, ez da txartzera, zintzo, hortxe geratu da, eta azkenean, ez da txagaldu. Baina, hartu du berriz. Egura diona bai, baino. Aizetxoa, brisa, Amarramaikako aizeak. Ondartzan daudenek estimatuko dute. Bai. Ea ba, oraingo honetan arazori gabe eta atzerapen handirik gabe lanerako moduan diren denak. Lehorretik, irteera behar bezala prestatzea arduratzen den epailea. Ikusten dugu hor serio. Semaforoa keinukari. Bandera txuria gora, erre. Baborrena afilatuta, Bai! Ona. Orantxe bertan semaforoa berdea da. Eta Jaun Andreok hasi da. Nesken ondoan bandera. Eta hemen usadio handiko emakumentzat jokatutako estropada bada, txingudizaria, baina nesken ondoan banderarentzat hauxe da lehen edizio. Eta hasieran hor dira, Arraun Lagunak eta Orio eta Arraun Lagunak estropadaren buru hartu nahian, eta beste lehia batean, atzean, jadanik segundu pare bate galduta, eta izeu fadatxoa ere bai, orain, Bai, amazazpieta emezortzikoak, Hala da, segundu pare bat galduta Donostiarra eta Tolosaldea. Donostiarra bigarren kaletik, Tolosaldea laugarren kaletik, ea nola moldatzen dire. Ordu hori jo. Eta dagoeneko urak buelta hartu du, Urak buelta hartu du, 6:25 gutxi inguruan izan da, eta beraz hor batez ere lehenbiziko kaleagoren kontra izango du, lehenbizikoak eta bigarrenak. Itxas gora gauerdian izango da. Arraun, segundutxo bat hartuta, hori, eta Tolosaldea eta Donostiarra lauko atzerapenarekin. Eta lanean hasi direnetik, orantxe minututa laurden, eta dira batean, nola hausten den Euskotren Ligako txanda hau, Astea joan da, astea etorri. Bai. Eta gidoi hau askotan, Arraunek lehenbiziko segundu askotan, Arraunen aldeko izaten da. Oraindik 40 paladan Arraun Lagunak. Epailea, Tolosaldea etorri da, aginduak ematen, Arraun Lagunakin kalera. Bueno, ez dakit paseren bila etorri da, Maialen Amundaren. Teorikoki, 4. kaleak, han babesa gehiago. Babesa handiagoa. Nola txanda puzketu, Mikel? Era bat. Aipatu duzu. Bai, 5 segundora. Bigarren minuturako. Hori otarren erritmoa, dagoeneko arraunketa luzatuta bek. 34 paladan, Bere referentziazko erritmoa urten, hori 34 terdi edo. Kanporan. Joan zen urtean, 10, 43 eta 32, Donostia Arraun Lagunak garaipen lortu zuen, da marka hori ezarri zuen. Joan zen urteko estropada, liga bukatu eta gero izan zen. Euskotren liga bukatu zarautzen eta hurrengo asteburuan. 37 pala terri Tolosaldea, oraintxe libratuko du hor, arrantzalen kaimutur berri hori. Arriba. 700 metro. Urruti dira, balizaz. Hemen, Arraun Lagunak. ¡Ay! 6 Tolosa y cae arriba. Escúchame. Quiero 2, Doy de golpe en la mesa. De piernas y espalda. ¡Vamos! ¡Fuera! ¡2! ¡Y conocimiento! ¡Ah! ¡Yo también! Bueno, Etxabe bila da bilo, ikusi du Oriok liga hasiera oso indartsua. Azkenean, berak aspalditik ezagutzen du, Ane Pescador, Donibanen elkarrekin hor lan egindakoak, eta, bueno, hor kokatu du, eta Brankaz orain behintzat atzerapenik gabe, hori hor, Brankaz Branka leia, eta Donostiarra eta Tolosaldearen artean ere
oreka handia dugu. Eta atzerapenarekin biak. 37 pala terdian, arraulago, ongi bukatu. Segidan, Kanporantz, normalean hori baino pala terdi, bi pala gehiago joaten da. Eta hor dagoeneko, kanpoan ikusten da, hor, txaso handirik ez, baina gaur metro eta bi, Mikel, 1,2ko, batazbesteko olatu. Iragarpenak hori zioen, bai? 7 segundo, 8ko periodoarekin. Beste segundoa, hor une batean, trenerio erdi bat, arraun lagunakin da. Eta Donostiarra momentuz, Tolosa aldearekin lehia zorrotzean, baina hemen ere segundutxo bat dago Donostiarren alde. Eta kaiari bat Donostiarra arraun elkarteari buruz esan behar, gaur xingola beltzarekin ditugula, hain zuzen mutilen taldean, bigarren kuadrilan, kaeligan ari den Inigo Merkader mutilaren ama hil egin baitu, gure Dolumina familia osoari eta klubari nosko. Uretan! Equipo, muerde ahora! Muerde! Eusten dio segundutxoari burruka latza dugu gaur Brancas, beste estropada gehienetan Oriok Brancas hautsi egindu lehia hau, eta gaur arraun eusten ari da, eta ea maniobran, zein dabilen finago, bien artean. Arraunketa alde batera utzi badaitek eta ez da guzterik, teorikoki ateratzeko, kanporantzko kalea hobea da arraun lagunakena Oriotarrena. Babes gehiago duelako eta korriente gutxiago kontra. Eta biek gauza bat irabazi dute, Gero etortzeko kalea libre, ondokoa. Ea ba. Arraun. Eta orantxa hasiko da hori jure bai, hori hor da. 5:21. Zuzentzen. Oreka edo Orioren alde tostaren bat. Tostaren bat behar bada, aurretik hori jo, irteeran. Maniobran 5:21 hartu dute arraunentzat, 5:23 Oriotarentzat, 5:28 Donostiarari eta Tolosaldeari 5:30. Orain Brancas lana amaitu eta poparian Oriok segundu bat Donostia arraun lagunaki. Nei bitu zen maniobraren amaiera askarragoa izan dela Oriotarren, ez? Niri ere bai, eta bestean nabarmen, begira arraun lagunak dagoeneko paborraren pila nola di joan. Eta hor, katamaranak eman digun irudi horretan garbi ikusi dugu, hor movimentua badela, lehenbiziko kaletik, laugarrenera bezala. Eta atzetik Donostiarrak 2 segundu hartu dizkio Tolosaldeari, edo, zehazki esateko, Ziabogan zuen errenta hori momentuz babesten ari da. Orekatuagoa, gaur lehia, Orio eta Donostia arraun lagunaken artean Ibon. Mira, Orio bigarrenera etorri da, eta orain, teorikoki hor lehenbiziko kale horretan korrontea alde izango du, eta olatuak laugarrenetik lehenbizikora bezala sartzen du. Ea ba. Hemen ditugu. Arraun lagunak entzat, ligari begira, funtsezkoa litzateke gaur Oriori aurre hartzea eta puntu bat errekuperatzea. Alderantziz, Orio gaurko eguna bukatzen badu 5 puntuko errentarekin, horrek esan nahi du aurrera pausua erraldoia izango dela, ja Euskotren ligan, demoraldi honetan, garaipena lortzen. 36 paladan Orio, 36 palaterdian, lantzagirorik ez, baina aprobetxatzeko moduko olatuak bai, Luze ederra ikusi behar dugu. Jaun Andreok, Ibon. Bi patroiak, erne. Atzetik Donostiarra Tolosaldea baino 2 segundu bizkorra. Begira, irudi honek asko esaten dugu. Alegia, arraun lagunak pixkanaka, hirugarrenetik bigarrena. Orio zabalatera da, argi. Begira arraunen enfilazioa, Tartea badute, Donostiarra dago horatzean, eta bigarren kale horren jabea Donostiarra da, baina tarte handia dago, bidezkoa da, bigarren kale hori aprobetxatzeko asmoa baldin badago, bidezkoa da, aruntza mugitzea. Oriok segundu pare bat, Oriok arraun lagunari, Branka irean, hor zuloa zenien garbi ikusten den olatu tartean, orain, 3 segundu. Hori olatu begira, atzeko txopa irean, olatu da hori, 2 segundu eta Tolosaldeak aurre hartu dio Donostiarari. Orain segundu bat aurretik da Tolosaldea, ze burruka polita dagoen hemen. 650 metro, hori aurretik.
eta hirugarren posturako Tolosaldea Donostiarraren aurretik. Begira, olatu horrela ikusten dira. Patroia. Askotan aipatzen duguna, olatu bailarak eta hor zuloa. Zuloan segi egin behar da. Eta orain sartuko den horrein. Ontzi bat, 4 segundu. Oriok pitin bat lehen kaletik bigarren gora jo, gero hau olatuaren norabidea behar bada hobeto aprobetxatzeko Ibon. Zabalatera propio. Bai. Eta erne, Tolosalde 3. postuaz jabetu da, 2 segundo Donostiarrari. Hemen Tolosalde. Aurretik Oriok garaipena nahi du gaur ere. Hemen Hondarribia. Momentu egokian, Bai. Aurretik dira Patxi Frantzesen emakumea. Eta hemen lehen ikusi dugu sarrerakoan, olatuak gehiago markatzen du nabarmen lehenbiziko kalean, 4. baino. Gehiago arrotzen da eta gainera altuera gehiago hartzen du. Hor ikusten da derki, begira, hor zuriguneak dauden lekuetan, zera gehiago, olatu handiago, 4. baino. Hemen ondo gutxiago. Hori da. Ondo gutxiago, horti batimetriarena, normalki, olatu handiago. 4 segundo. Oriok Arrauni, 3-4 hor dago koska, atzekoa erabakitzen ari da, Tolosaldearen alde, 3-4 segundo Tolosaldeak Donostiarrari. Tolosaldea pera ere, pixka bat baborrera, Orio eta Arraun lagunak, begira Orio orain lehen kalearen ertzera sartu da. 3 segundu eder, Arraun lagunaken aurretik. 3-4 hor dabil, baina azken txampara heldu eta horrelako errenta izatea, traineru bateko errenta izugarria da. 5 ere bai, 5 segundo, traineru batet erdi, Oriok errenta handi hartu du poparian. Hor dator Orio. Garbi garaipenaren bila, Nadet Agirre eta bere arraunlaria. 40 paladan. Garbi, bi traineru, errenta hor dago, 6 segundo. Oriotarrentzat ligako 7. garaipena. Hor dator Orio. Bai! Besoak gora hori posa. Hau etxapeldu sentitzen dira. Bai arraun lagunak orain. Bigarren tartea 5 segundukoa, Tolosaldea erne, bai Tolosaldea 3. Eta Donostiarra 4. Bai Donostiarra. Tolosaldea oso, hori barrurantz, Tolosaldea gora dator, sendotzen ari da arraunketa hori, konfiantza hartu dute eta lanak izango dituzte hor Donostiarrek 3. postuari eusteko. Barrurantz, arraun lagunak, baino azkarrago etorri da Tolosaldea. 10:41 eta 68 behin-behineko denbora Oriorentzat, arraun lagunakek 10 eta 46, Tolosaldeak 10 eta 53, Donostiarrak 10 eta 59, beraz, Oriok Arrauni 5 segundo, Tolosaldeari 11 eta Donostiarrari 18, ziabogan, Donostiarra Tolosaldearen aurretik zen 2 segunduko tartea eta bukaeran 6 segundu borobilduta, beraz poparian Tolosaldeak lan ona egin du. Eta hobeagoa, garaile izan baitira Orioko emakume hauek. Ez da Hondarribian irabaztea, horre suposatzen duenarekin, nesken ondoan bandera haientzat izango da, baina 7. jardunaldi honekin eta sailkapeneko 34 puntuekin 5 puntuko errenta dute eta gainera elkarren aurkako lehien auzi hori ere Oriotaren aldeko litzateke berdinketa bati begira. Beraz, argi dago aurtengo liga, Euskotren liga, oso bideratuta dutela Oriotarrek. Matematikoki ez, baina hortik aurrera izugarrizko errentaren jabe dira Ibon. 5 estropadaren faltan 5 puntu arraun lagunaki, hori batetik, matematika hutsa da hori, eta bestetik uretan ikusten ari garenak gaur beste ben, iruditzen zait, nagusitasunez irabazi dutela, jaken izaten dute prankaz arraun lagunaken enbata eta eraso horri eusten, iruditzen zait lehenbiziko kaleak une honetan eta baldintza hauekin, haize honekin eta urak buelta eman duen eskeroztik, joateko okerragoa dela, eta gero barrurantzegi esan, bere nagusitasun hori azaldu du, Oriok eta hortik, sailkapenak adierazten diguna. Ez dago zalantzarik. Estropadan gaur kontrakoa gertatu zaio arraun lagunaki, ez? Bestetan saiatzen da gero hor poparian eusten eta bar, baina gaur brankaz txukun hori
ez dio utzi, errenta hartzen, beste egunetan bezala, baina Poparian hori jok asmatu du, eta gainera modu progresiboan, bukaeran, 5 segundu eder atera dizkio Arraun Lagunaken Lugainene traineruari. Tolosaldea 3. esan dugun bezala, eta Donostiarra 17 segundora 4. eta Rufo Urtiz berearentzat, astean zehar albistegietan eskainitako reportajean esaten zigun, sufrimendua eta keska eta gauzak aldatu nahia, baina, beste estropada bat jokatuta, Tolosaldea hortxe dute, buruan makurtzeko gogori gabe, Ibon. Puntu bakarrera, benetan deigarria egin zait, barrurantz hori eta gero Tolosaldeak Arraun Lagunakek baino denbora hobea egin du. Pentsa, Arraun Lagunak eta Donostiarraren eta Tolosaldearen artean kanpoan ziagoan 8 segundo ziren, bukaeran 6, horrek oso ongi hitz egiten du. Eta bestetik, Donostiarraren inguruan, emaitza zaratako gaurko 14 ikusita, horri ikusten da Urtiz berea zerbaiten bila da bilera nabarmen, eta badirudi kari naiz, oraindik teklarekin ez duela jo. Guazen dida batean Garainekin, aurrera Zaragandara. Nade eta Agirrerekin nago hemen, zorionak, Nade. Eskerrik asko. 7. garaipena, elkarren segidan gainera, gaur brankaz nahiko berdindua, Bai, brankaz egila da, ez dugu asmatu, ez dakit, eta gero, bueltan horregila da oso gorra jundala, olatu bakoitzai zaiatze eginean jotzen, da egila da hor asmatu deula, eta ja aurri hartu deu, eta horrei eusten jungea. Baldintzak direnak dira, propio atera zara Zabaletik ziabogatik aulatuak aprobetxatzeko? Bai, hori da, pixkat hori izan asmoa, azkenen, markatzezunak gehien bat honealdea, gure kalea edo zeroa markatzezulako, pixkat zabalatea naiz, da gero hor pixkat jolasten, da gure kalen altzan bezala etortzen. Baldintzak aipatzen hasita, zu kontatuko diguzu, nola dagoen kanpo aldean? Egia da, kanpon pixkat moitua badaola, hemen ez du ematen, baina ja behin, izango nuke inoiz baino gertu ja bagatxua azteala, eta moitua, badaola pixkat. Puntuko aldea, zailkapen nagusian? Bai, oso ondo egia zen, hori posgarria da, baina azkenen ikustezu gaurre bai gerra ematea atera dia, eta guke bai gure lan egin berdeu, hortxe egoteko. Zorionak, osatu, Nade. Eskerrik asko. Nade eta Agirrek baditu argudioak, posik sentitzeko une honetan. Eta zergaitik esango duzu, patroien sailkapenari begira, gaur bera izan delako azkarrena, 4 puntu bildu ditu, hobekien moldatu dena, eta, batatuak hor daude, Maialen Amondarenek 3, Tolosaldeakoaren atzetik Andrea Astudillok 2 eta Nerea Perezek puntu 1. Eta patroien sailkapenean, berehala ikusiko duzue, EITB sariari begira, Nadet Agirrek orain 27 puntu ditu, eta Andrea Astudillok 21, koska aipagarria da. Nerea Perez eta Andrea Astudillo, biak 21 punturekin, eta Nadet Agirrek 27. Dotorea ikusi dugu, Mikel, eta barrurantz, ez dut izango sekula baino hobeto, zeinen ongi ikusi dugun, helikopterako emandako irudi horrekin, olatu tartean sortzen den zuloa eta bar, nola aprobetxatzen diren. Olako paga hondirik ez, baina marminez giroa dago. Eta bekia irudi hau, ze jendetza estropada bertatik bertara ikusteko, noski gehiengoa kolore berdearekin, baina horiak ere desente, txuriak ere bai, eta arraunzale asko, eta nola bizi duen Hondarribiak arraun festa hau, asteburu osoan, hasi kale jirarekin, eta jadanik garaipen bat ere lortu dute, hain zuzen gaur Ondarroan ETE Ligako estropada izan da, eta garaipena Hondarribia lortu du, beraz, bihar arratsaldeko ongietorri eta harrera ere bermatuta dago. Hondarribia 82 punturekin lidertzan da ETE Ligan, Ibaika 80 ditu, biak matematikoki igotzeko posibilitate handiekin, urren urtean Euskotren Ligan aritzeko, deustu da ETE Ligako 3. eta momentuz horrek ematen dio txartela playoffean parte hartzeko, eta Zumaia 4. 60 punturekin. Dotore askoa irudia, nola sartzen den, olatua, gero erreka, hau da, leku zoragarria benetan. Paraje ederra da, dudarik gabe. Gogora dezagun Galiziako Ligan emakumeen lehiarekin jarraituz, ez dela estropadarik, Espainiako txapelketan parte hartuko dutelako, Asturiasen, Kastropolen, Kabo da lidera 61 puntu, txapela 58,
bi hauek gora begira, noski, urren urtean Euskotrenen aritzeko, eta playoffeko txartela garesti dago berdinduri baitira, tiran, eta Akabana eta Mugardozen arteko ontzia, 44 puntu bi arraun elkarte hoientzat. Beste datu bat ere bai begiratzen orain arduradunen ontzira badoa Zoriotarrak, poliki-poliki, eta oraintxe jardun gara, goraipatzen Tolosaldeak Poparian egindako lana. Tolosaldea Poparian arraun lagunak, baino, hobeto ibili da, Oriok 5 eta 17 bueltan, Tolosaldeak 5 eta 22, 4 segundo terdi gehiago, arraun lagunakek 5 eta 24, Donostiarak 5 eta 30. Honek esan nahi du Tolosaldeak, behar bada kalearen laguntza ere izango zuen, baina laguntza duzunean, jakin egin behar izaten da, zukua ateratzen da, atera diote. Bai, laguntza Miguel, baina ez da gehiegi mugitu, Barrurantz Tolosaldeak kale bat irabazi dio Bahorrari, laugarrengotik, 3. Deigarriagoa egintzai Tolosaldearen mugimendua kanporantz, alegia, irtera eman eta berealaxe, nola estriborrera joan den, baina hemen begira, aste honetan goimailako entrenatzaile batekin izketan, eta ark esaten zidan, kaleak bai, baina beti dioguna, zerrendan garrantzitsuena arraunen egitea dela, eta hori ez dezagun aztu inoiz. Elastikoaren garaia eta Euskal Irrati Telebistaren izenean Maite Goñi Andereak saria, Nadet Agirreri Goñi Anderea, irrati eta arlo digitaleko zuzendaria Euskal Irrati Telebistan, eta elastiko sortarekin hor jarraitzen du orain Nadet Agirre, lidertzan ere hortxe baita, eta pozgarria da, kirolari batentzat arduradunen ontzira hurbildu eta horrelako arrantza egitea, baina bera badaki, hori horrela izateko funtseskoa dela bere taldekide guztien partaidetza. Uraparretan, Mikel. Orantxe etorriko da, Uraparretan. eskaintza ontziko arraunlari guztien. Antzarako gogoa ere bai, nola ezpa? Treneru batean ez dago demokraziari, lehen ere patroiak agintzen zuen eta orain ere bai, Arrauneko momentuan. Orain gertatzen dena da, patroiak badaukala tramankulu bat belarrian, beste baten agindua jasotzeko. Bai, jauna, hori da. Esan eruen indar simboliko handia duela patroiaren. Izango ez du. Garei batean askotan armadorea eta txalupa jabea bere izan dalako. Eta izango du ere bai, etorkizunean. Naiz eta entrenatzailea, barne lineatik hor aginduak ematen jardun, ez? Bandera. Nesken ondoan bandera. Hori jotarrentzat. Zailkapenean oso sendo dira lidertzan Euskotren Liga 3. aldiz irabazteko 2019 eta 2020an izan ziren garaile. Zutik denak, Bai. Hemen Patxi Frantzez. Bueno, hori jora heldu, entrenatzaile postua jabetu eta ardura horrekin, negua beti izaten da pisutxua, entrenatzaile batentzat, gero estropadak hasi eta ikusi arte. Egin duzun guzti horrek, fruiturik lortze ote duen, ez? Eta hori horrela ari da gertatzen eta hori jotarrentzat oso garrantzitsua da hori. Arraunak goian dituztela ikusten ditugun. Eta langa oso goian zeukan, Mikel, Zabaletak oso goian utzi zion, bai noski. Nadet Agirrek 27 sailkapenean esan bezala, Andreas Tudilok eta Nerea Perezek 20, Abondarenek 10, Sorozabal 5, Barriusok 3 eta Natalia Tubio Donostiarrako patroi galiziarrek izten du sailkapena 3 punturekin. Gora Arraunak! Zorionak Orio! Garaipen handia gaur hemen Hondarribian, iragarkientzat tartetxo bat Jaun Andreok eta berehala gizonezkoen lehia Euskola Beligako 11. jardunaldia, gaur Hondarribiko 35. bandera eta mafresari nagusia izango dute jokoan. Berehala gatoz!